Bueno, itzaldian aipatudan bezala xe, hau barruan daudenak eta beraien senideentzat horrelako ekitaldik xumea izan edo erraldoia izan, hemen atortxurrokekoa bezalakoa, ba da, ez da nola esan, izugarria da. Izugarria da, auspo haundi ematen die senidei eta bai barruan daudenei. Auspotik aparte, ez dakit, grina aurrera jarraitzeko, gogoa eta ikustea, ba ez daudela bakarrik. Eta izugarria da. Nazioarteko, ez dakit, bai begirale, bai hainbat erakunde, eta ez dakit, esaten dute, ba, Euskal Herrian eta Estatu Espainiolan gertatzen nahi dena, bakarra dela, bakarra eta beresia dela, ez? Orduan, zer egin dezakeun, gure ailegatikan, etxeretetikan argi daukagu, da, jarraitu egiten ari garena, eta egiten ari garena da jendeari adierazten zein den egoera, egia, esan, egia zabaldu, eta jende konstiente izan direla ze egoeratan bizi garen, ez? Eta hori alik eta gehiena zabaldu, eta bueno, a ber emaitzak ematen dituen noizbait. Gu esaten nahi gehena da Estatu Espainolak egin behar duen lehenbiziko goza dela beraien legediak denontzat berdin aplikatzera, ez? Eta horrek esan nahi du lehenik eta behin gaixo larriek dauden horiek kalera ateatzera eta jende oso edadetuko adona ere bai. Eta biharren gurratxa izango litzake, o beharko lukena izan zen, dispersioarekin eta urruntasunekin behingo zamaitzea, eta alik eta bakoitza bere etxetikan alik eta gehiena gerturatzea. Horiek beharko lukete izan lehenengo urratxak. Erdira lanen milaka lagun, azken finean, ez? Lau egunetan pasako dira milaka lagun lanean denak helburu berdinarekin, eta hori izugarria da. Izugarria da, eta nik ustut, lehen esan dudan bezala, herri honek duen beste berezitasun bat dela, ez? Eta postasun, ematen duen postasun horrek, ba esan dezakeduen lehenbiziko gauza da, ba jarraitu. Jarraitu zaun eta jarraitu denak horrela. Ahotsa.eus